Egunon, gaur, hiru erreinu hauen ezaugarriak eta biodibertsitatea ikusiko dugu. Moneroak, protisto, itxaonjoenak. Moneroak badituzte ezaugarri batzuk. Ez daukate ADNA nukleo baten babestuta. Beraz, prokariotoak dira. Gainera denak, zelula bakarrak dira. Zelula bakar batez eginda daude biziduen hauek. Hala eta guztiz ere, elkartu egiten dira hien artean eta koloniak sortzen dira. Bai? Eta haien dibertsitatea izugarri handia da. Badaude batzuk autotrofak direnak, beste batzuk eta heterotrofak direnak. Eta denak orokorrean kanpotik badaukate zelula pareta, hemen gorri agertzen dana, gehien bat murrinazkoa dena. Bakterioak dira adibiderik ugarienak eta bakterio forma asko daude. Badaude basiloak, bastoi itxura dutenak, badaude espiriloak, helix itxura dutenak, badaude bibrioak, bakotxe gora bera indaba forma dutenak, eta kokoak esferikoak direnak. Hortik aparte, haien dibertsitatea izugarria da, zeleku desberdinetan garatu egin dira, adibidez, bakterio hauek, Escherichia coli izenekoak, adibidez, ba, esteetan bizi dira, giza esteetan, eta bertako janaria liseritu egiten dabe, vitamina batzuk sortzeko gai dira ere, edo eta aldaera batzuk gai dira arazoak sortzeko gure esteetan. Beste bat, kaso honetan Lactobacillus izenekoa, ba, hau, erali izan dugu, eta erabiltzen dugu, elikagai batzuk sortzeko, adibidez, kasta, edo bestelako esnekiak jogurta, edo. Badaude beste batzuk gaixotasunak sortzen dutenak, adibidez, vibrio kolera honek, vibrio itxura duena, ba honek kolera izeneko gaixotasuna eragiten du. Badaude beste batzuk muturreko egoretan ugaritzeko eta bizitzeko gai direnak, adibidez, enokokur radiordurunz, hau honek koko itxura daukana, ba, erradiktibitate maila altuetan ere ugari eta bizi alda, ugaritu alda. Eta azken mota berezia zenobakteriak izango lirateke. Kaso honetan, bakterio hauek fotosintesia egiten dute, beraz autotrofak dira eta elkartu egiten dira adizpiak eratuz. Bigarren taldekoak protista edo protoktistoak dira. Ezaugarri emankomun bat daukate hauek. Danak dira eukariotikoak. Hau da, badaukate nukleo bat zelulen barruan, kasu guztietan. Ezberdintasunak badira asko. Batzuk heterotrofoak diren neurrian, besteak autotrofoak izango dira. Batzuk zelula bakarrak diren neurrian, beste batzuk zelula aniztunak izango dira. Eta zelularen pareta ager daiteke edo ez. Eta agertzen bada, konposizioa oso desberdina da espezie batetik bestera. Badakizue, protoktistoak bizidunak izan da hiru funtzioak dituztela. Elikatu, harremanak dituzten ingurunearekin eta ugaldu egiten diez. Baina, bereiztu beharko genituzke bi mota. Alde batetik daude protozoak eta bestetik algak. Ikusiko dugu lehenengoak. Protozoak elikatzeko hiru modu desberdin dituzte janaria lortzeko. Fagozitosaren kasua, janariaren inguruan zelula mugitu eta luzakin batzuk sortzen ditu, pseudopodoak deiturikoak, eta pizkanaka-pizkanaka janaren guratu eta zelularen barnera barneratuko dabe. Beste aukera bada, zitofaringearen bidez. Kaso honetan, zelulak badauka inbutu formako tolesdura bat, eta janaria hortik sartzen da azkenean zelularen barnerantz. Bai, hirugarren aukera da difusioa. Molekula txikiak zuzenean ingurutik zelularen barneran sartzen dira mintza zeharkatuz. Eta nola mugitzen dira protozoo hauek?
Ba, bueno, hiru aukera desberdin daude. Ikusi dugu pseudopodoak eratu aldituztela, mugitzeko, edota zilioak garatu aldituzte, hori diren lusakin txiki eta ugariak, haien mugimenduarekin zelula mugiaraziko dutenak. Eta egon daitezke flageloak. Flageloak lusakinak dira ere, baina askoz luzeagoak eta aurriagoak egoten da, bat edo bi edo horrelako zerbait. Eta algak, beno, algak nola bereiztu egiten dira protozoetatik? Algak autotrofoak dira. Protozoak denak ziren zelula bakarrak, baina algak egon daitezke zelula bakarrak edo zelula anitzak. Autotrofoak izan da, nola elikatzen dira? Ba, fotosintesi egiten dute, badaukate pigmentu bat, normalean klorofila izango dana, baina ez beti, eta sortu egiten dute haien materia organikoa, CO2-a hartu egiten dute, daskatu egiten dute oxigenoa, horregatik dira burbuilo hauek. Zelula bakarrak baldin badira, eduki al dute mekanismoren bat holan mugitzeko, ze hauek, klaro, fotosintesi egiteko, ur sakonetan ezin dira egon, eta orduan flotatzeko, gorantz joateko, flageloak eduki al dituzte. Bai? Baina, zelula bakarra daudela esan dugu, eta zelula anitzak direnak badaukate egitura berezi bat, talo izenekoa. Kasu honetan, talo egitura honek baditu hiru zati. Bikoa sustratuan edo erroketan eusteko errizoidea deitzen da, izango litzateke bekoa errizoide, gero kauloide izango da erdiko zatitxoa, eta hauze izango litzateke kauloidea, eta gero zabaldu egiten dira lamina zapal batzuetan, eta horiek dira filoideak. Bai, hemen gertatzen dena da, hemengo zelula, hemengoa eta hemengoa oso antzerakoa direla, ez dago bere izketarik olan bestelako landare baten gertatzen den bezala. Bai, eta hemen bereiztu egiten dira alga motak, alga zelula niztun horiek daukaten koloren arabera. Hori, segun ze pigmentua daukaten, ba, klorofila baldin bada nagusia berde izango da, pigmento gorri purpurak baldin badituzte gorriak izango dira eta pigmentu marroia baldin badituzte arreak izango dira. Hauek urrazaletik gertu bizi behar dira, hauek sakonera handian bizi dira eta hauek adibidez, ba, aldaera batzuk oso oso handiak izaten dira. Hemen gelditu behar pixkat ezagutzeko zer den planktona. Planktona osatuta dago fitoplankton eta zooplanktonaz. Fitoplanktona da osagai autotrofoa, badago osatuta algaz, zelula bakarrez edo zeanofizioez, edo zeanobakterioez barkatu, eta zooplanktona osatuta dago osagai heterotrofoez, edo krustazio txikitxoak, edo protozooak, edo animalien larra txikiak, eta lakoak gehienak mikroskopikoak izaten dira. Eta zooplanktona likatu egiten da fitoplanktonaz. Eta zooplanktonaz likatu egiten dira edo arrainak, edo bale urdina bebai, edo bestelako animaliak itsasoan bizi direnak adibidez. Hirugarren mota, onddoak. Onddoak izan daitezke edo zelula bakarrak, edo zelula anitzak. Baina denak dira heterotrofoak. Materia organikoa behar dute elikatzeko. Badaukate kanpotik mintz bat, barkatu pareta, baina kasu honetan kitinazkoa da. Horrek babestu egiten du, holan ez, et, ba, eta hezetasuna hobeto mantentzen du bere barruan. Bestelako ezaugarria eukariotoak dira. Nukleo dute haien zelula guztietan. Esan dugu zelula bakarrak eta zelula aniskunak direnak. Zelula bakarrak adibide moduan ikusiko dugu legamiak.
Zelulaniskunen kasuan harizpiz daude osatuta eta harizpi horiek hifak deitzen dira. Hifen multzo osoari mizelio deitzen zaio. Eta noiz hemen mizelio horietatik ataratzen dira zati batzuk bereziak ugalketaz arduratzen direnak. Horiek dira esporangioak. Eta zelulaniskunen kasuen barnean bi dira esanguratsuenak edo ezagunenak. Lizunak, adibidez usteltzen edo aldatzen ari diren janarietan, adibide hau atrata dago txorizo baten gainean, edo perretxikoak, batzuk toksikoa direnak eta beste batzuk jangarri direnak ezagutzen dituzuenak. Perretxikoen zatiak badakizue, txapela, eraztuna, oina, bolba, hauek ezingo dira azpian daude mizelioak, hemen daude normalean edo hodiak edo laminatxoak, eta hemendik erori egiten dira esporak. Zeren azpian daude perretxikoen esporangioak. Kasu berezi bat aipatu behar dugu. Onjoen barruan, badaude batzuk, saprofitoak direnak, eraldatu egiten dabe materia organikoa hilda. Badaude batzuk parasitoak direnak, adibidez, onjo batzuk eduki aldo guze oinetan, hori gaixotasuna izaten da. Baina badaude kasu batzuk simbiosian bizi direnak, adibidez dira likenak, ezagutuko dituzunak, ba bueno, hor zeintzuk dira simbiosian bizi direnak? Onjoak eta algak. Onjoak hezetasuna ematen dio algari, eta algak sortzen dituen materia organikoak hondoa elikatzeko erabiliko da. Bueno, espero dut gai hau interesgarria izatea. Horrengora arte.